Kaixo, Sagrado Corazon ikastetxeko 6 ikasle gara, eta gure ikastetxean zer egiten dugun kontatu nahi dizugu. Matematika ez, baina beste guztia euskeraz ikasten dugu. Haur txikiak hasi dira eta hemendik gutxira guk ere ingelerako ordu gehiago izango ditugu. Gure ikastetxea bai proiektuan sartuta dagoelako. Arratsaldeak libre ditugu, gurasoekin egoteko edo jolasteko, jardunaldi jarraitua dugulako. Ikastetxean etxeko lanak egin ditzakegu handerinak lagunduta edo bestela, ekintza ludikoak ditugu arratsaldero, 2 egunero. Gure ikastetxea proiektu ezberdinetan parte hartzen du, txoko berdeak, txirrindulari. Horregatik, sari piloak jaso ditugu, eta hori bai, denok parte hartzen dugu. Eta politena, gure herrian ospatzen diren ekintza kulturaletan, iauteriak, olentzero, markotegizaria eta abarretan parte hartzen dugu. Gure eskola, ikaragarria da, pilotalekua euria egiten duenean, polikiroldegia, 3 futbol zelai eta saskibaloiko 3 kantxa ditugu, eta hemen bazkaldu nahi badugu izugarrizko jangela. Bertako janari goxo-goxoarekin.